Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo entzuleok. Gu Jobana Bratz, Irantzu Muñoz, Akene Lekuna, Janire Erasun eta Odei Urrutia gara. Askatasuna Institutoko batxillergoko ikasleak. Eta gaur, hau podcastaren zuen interesekoa dain, gaurkotasun handiko gai baten inguruan hitz egingo dugu. Neraben arteko harremanen inguruan. Lehenik, eskerrak eman nahi dizkiogu Zea Maiz taldeari, elektrizitatea abestia izan delako podcasterako erabili dugun abestia. Oso atsegina egin zaigu haiekin hitz egitea, eta haiei ilusio handia egin zien podcasterako beraien abesti bat aukeratu izana. Hortaz, agur bero bat bidaltzen diogu. Gure podcasta zertaz doan azalduko dizuegu pizkatxo bat. Nerabeak dituzten familietan gai honi buruz gehiago hitz egingo balitz, gai ezagunago izango litzateke. Nerabe zaroan zeure burua ezagutzen hasten zara, lagun berriak egiten maitasuna esperatzen duzu, eta hau gaia ezaguna eta garrantzitsua da. Horregatik hitz egin nahi genuen honi buruz. Gustatuko litzaiguke gai honi buruzko zuen iritzia jakitea. Horretarako gure sare sozialen bidez gurekin komunikatzeko aukera daukazuen. Guk esango genuke nerabeen arteko harremanak alderdi askotan banatzen direla. Adibidez, sentimendua unitz aurkitzen aldira, esate baterako soriontasuna, haserreak eta bar, esaterako nerabeek elkarren artean gatazkak izango balituzte haserrearen sentimendua sortuko litzateke. Jaiotako garaiak ere zerikusia dauka gure harremantzeko moduan. Adibidez, gure gurasoen garaian jaio izan bagina, orain desberdin harremanduko ginateken. Hortaz aparte, sor ditzakegun harremanetan ere. Mota desberdinak daude. Hots, maitasun toxikoa, hau da. Batek bere bikoteari egunerokotasuneko gauzak egitea debekatuko balio, hori harreman toxiko bat izango litzateke. Gainera, gaur egun nerabek sare sozial haunitz erabiltzen dituzte, eta horrek eragin handia izan dezake harremanetan eta osasun mentalean. Nik pasaren egunean gai honi buruzko zulora podcasta entzun nuen, eta bertan gaur egun harremanak asko aldatu direla zioten. Batez ere, sare sozialengatik. Gure gauzak egiteko moduan eragiten dutelako. Eta zuek zuen harremanak sare sozialen bidez eraikitzen aldituzue? Gehienetan ez, baina zorionez, sare sozialen bidez lagunonak egin ditzakegu. Egia esan da niri asko kostatzen zait aurrez aurre jendea ezagutza. Horregatik batzuetan sare sozialen bidez jendea ezagutu dut, baina badakit kontu handi zibili behar naizela. Nik aurrez aurreko harremanak nahiago ditut fidagarriagoak iruditzen zaizkidalako. Azken finean, sare sozialen bidez errealitatea asko makillatu daiteke. Baina egia da gaur egun pertsona bat ezagutu orduko egiten den lehenengo gauza sare sozialak partekatzea dela. Gaur egun harremantzeko joera asko aldatu da. Pertsonak ezagutzeko erraztasun gehiago daude, baina askotan hauek ez dira oso fidagarriak arriskoengatik. Oso argi izan behar dugun horekin hitz egiten ari garen. Horregatik, askotan sare sozialetan norbait ezagutzean beldurrak sortzen dira. Beste pertsona oso azkari baten bada adibidez. Irudi pertsonalak bidaltzen baditu edo galdera pertsonalak egiten baditu ere bai. Gainera kontuz ibili behar gara argazki pertsonalak bidaltzeko asmoa baldin badugu. Nire ustez hori ekidin beharko litzateke. Hori da, bidaltzekotan, kontu handiz ibili nori eta nolako argazkiak bidaltzen dizkiozun. Eta zure burua edo zu identifikatzeko baliagarriak izan daitezken atalak ekiditea. Hau da, zure aurpegiaren edo tatuajen argazkiak ez bidaltzea. Duela gutxi irakurri nuen gurasoek ere oso kezkatut daudela gazteek egiten duten mugikorren erabilketarekin baita sare sozialekin ere. Arreta deitu zidan. Uste dut nik ere horrelakoak zerbait irakurri nuela.
Bai, berria egunkaria irakurri nuen aurrek eta nerabeek telefonoarekin duten harremanen inguruan kezkatzen direla gurasoak, eta horren ondorioz gurasoak ekartu dira mugikorrik gabeko nerabezaroa elkartea sortu dute Nafarroan, eta eduki horiek ulertu eta kudeatu izan arte telefonoa ez ematea gomendatzen du Asensiok, elkartearen buruak. Zer diozue gai honi buruz? Oso gustoko ditut horrelako guraso elkarteak. Ondo iruditzen zait gurasoek haien seme-alabak begiaraztea. Nire lehengusuari orain dela 3 urte mugikorra kontrolatzen zioten bere gurasoek. Horretarako zenbait aplikazio daude non hilabete bakoitzeko 10 euro ordaintzen dituzun eta mugikorraren mugimendua kontrolatzen ahal dituzun. Aplikazioak denbora mugatu ahal diozun mugikorrarekin aritzeko. Sarean zer bilatzen duen ikusteko eta sare sozialetan zenbat denbora dagoen jakiteko. Nire ustez txikitatik gurasoek seme-alabekin konfidantzatik eta naturaltasunetik gai hau lantzen badute, kasu hauek gutxituko lirateke. Beste alde, Odeik esaten duen moduan, seme-alaben mugikorrak kontrolpean izateko aplikazioak daude. Hau neurri batean ez zait gaizki iruditzen, baina egia da gurasoen mesfidantza horrek seme-alabekin daukaten harremana kaltetu ezaketela. Nire ustez, harreman ona izatea eta konfidantza askoa izatea nahikoa izango litzateke gertakari hauek ekiditeko. Ni ez nago batere ados. Nire ustez, gaur egun haur gehienak sare sozialen bidez harremantzen dira eta ez dira arriskoez jabetzen. Askotan haien lagunek egiten duten berdina egiten dute eta adin batera iritsi arte haien mugikorra kontrolatzea hoberena dela uste dut. Teknologiaz gain badagure harremantzeko moduan. Batez ere bikote harremanetan, eragina duen beste faktore bat, adibidez maitasun erromantikoa. Zer da hori? Maitasun erromantikoa bi pertsonen arteko ekarpena bat da, non pertsonaren idealizazioa eta erotizazioa eragiten duen eta intimitatea eta harremanak irautea den nahia. Hori da, txikitatik Disney filmetan ikusi dugu nola erlazionatu gure bikotekidearekin. Neskak estereotipo berdina jarraitzen dute eta beti gizonak baino ahulagoak dira. Gainera neskaren bizitza gizonen ongizatean enfokatuta dago, eta bere egunerokotasuneko gauzak aldatu behar ditu gizona ongi egon dadin. Erreferentzia horiek gure bikote harremanen eragine negatibo izan ohi dute. Egia da, adibidez, gaur egun maitasun erromantiko oso ohikoa da gazteen artean. Hori ere Disney filmetatik dator. Esan duzun bezala, neskek bere egunerokotasuneko bizimodua aldatzen bukatzen dutu. Bere bikotearekin egoteko. Errealitatearekin konparatuz, gehienetan pertsona batek arazo bat izatean, bere lagunei kontatu beharrean, bere bikotari soilik kontatzen dio. Eta modu honetan lagunak alde batera uzten dira. Arrazoia duzu, nire kuadrillan neska batek gurasoekin oso harreman ona zeukan, baina bere mutilagunarekin hasi zenetik ia ez genekien deus berataz. Denborarekin jakin genuen bere bikoteak manipulazioa erabiltzen zuela berarekin. Ez bazen egoten denbora osoan. Bere kontrol osoa zeukan eta bere nortasuna guztiz aldatu zen. Ez zen ia gurekin geratzen eta parrandaren bat zegoenean beti zeukan edozen aitzaki etxean geratzeko. Oso harreman toksikoa zen hori. Baina okorrena nire lagunak portaera hori normalizatuta zeukala zen. Horrelakoak asko ikusi ditut nire inguruan, eta hau ez dugu normalizatuta eduki behar. Egia da normalizatuta dagoela, batez ere harreman heterosexuala denean. Ezin gara ahaztu harreman heterosexualez aparte, beste harreman mota batzuk ere badaudela. Bai, asko hitz egiten da heteroaraboari buruz, eta horren baitan beste harreman mota ahaztu egiten dira. Zer da heteroaraua? Gizartearentzako beharrezkoa eta modelo bakarra izango balitz bezala aurkezten dute. Praktika heterosexualak inposatzen ditugun erregimen sozial, politiko eta ekonomikoa. Zein harreman mota gehiago daude ba? Harreman homosexualak adibidez. Bi pertsona baino gehiagoko harremanak ere badaude. Egia da, noizbait entzun dut, polimaitasuna ditzen dela uste dut. Hori da. Nire lagun batek adibidez harreman poliamoroso bat dauka eta oso zoriontsu dago. Hau dena esan da, eta gehiago luzatu gabe podcastari amaiera emateko. Zein ondorio ateratzen duzu podcast honetatik? Nire ustez, harreman guztien oinarria konfidantza eta komunikazioa izan beharko lirateke, harreman osasuntsu bat edukitzeko. Hori da, eta kontu handi zibili behar garela sare sozialetan ezagutzen dugun jendearekin, baita norekin harremantzen garen ere, eta arriskuez kontzientzatu behar garela.
Mugikorrarekin erabilera on bat izatea oso garrantzitsua dela. Gurasoek geroz eta aurrerago ematen dizkiete mugikorrak haien seme-alabei eta horrek arrisku handi bat da. Beno, hau izan da guztia. Espero dugu podcasta gustatu izana eta honekin datorren astera arte entzuleok. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!